igualtzen naiz bisita hortan ja urduri ta uta bestea ta asko zaze martutene asko zaze kartzela lasaiagoa ze. Eta nik esan iona bukaeran esan ion mote mote aldeinin behar dugu emendik. Eta harri gara jada behag esan zian itzetik hortzea hortan hain hauk. Gaur, ahaztu aurretik, 1985-era egingo dugu salto. Euskal Gatazkaren gordinenean, 37 pertsona hil zituen urte hartan etak, Galek 11. Egun grisak ziren haiek, baina urtero legez, uztailaren 7an, Iruñako Sanferminak normaltasun osoz ospatu ziren. Uztaileko beste klasiko bat, Frantziako turra. Etxe guztietako telebistetan ikus zitekeen arratsaldero. Egun honetan ordea, etzen albiste ikusiena izan. Donostiako Martutene kartzelan, Imanol Lartzabalen kontzertua antolatu zuten. Zuzendaritzaren onespenarekin, festagiroan egintzen ekitaldia. Baina bukaeran, ezustekoa. Etako bi presok, ies egin zuten. Kontzertua bukatu ondoren, bafleetan ezkutatu eta ona iritsi ziren Iñaki Pikabea eta Joseba Sarrionandia. Egia auzoko pisu honetara. Hiru hilabete eman zituzten hemen, iparraldera ies egitea lortu zuten arte. Martuteneko iesaldia, belaunaldi oso baten memoria kolektiboan giltzapetuta geratu den gertaera. Ez dakizu, nola sartuko zaren, kabituko zaren, momentu hori, hola pixko bat, ez jakintasunean bezala, ez? Ez gaude bituta, ez, bapretan sartzeken eta hola. Oazen. Ba, zekiten beste kideak, imuzetela tapa jarri, gutapatu eta sartu furgoneta da. Kampuan atera ginen ean, ba, zera, aldatzean, velozideak aldatzean. Ba, bueno, ahi ba, dios, kalean gade, ez? Iñaki, berriz ere Martutenen. Bai, kanpoaldean. Kanpoaldean, hori garrantzitsua da, ezta? Hombre, barruan egotea ez da xamurra, eh? Ze hori itzapen ekartza izkizu eraikin honek? Ba, espetxe guziak daukaten, zera, hori itzapen txarralde batetik, ez?
baina, bueno, gero beste alde batetik bazen alako irikitasun bat hemen, eta orduan, aukera hori eman zigun, ez? Besteren artean Imanolen kontzertua, ez? Kontatzera edo, ez? Bueno, edo behintzate onartu zuten, ez? Hori egitea. Xoritua nuatua biegal ez zainia Espainiala jua iteko elirradi bortia. Nola iritsi zitzaizun zuri, iesaldian parte hartzeko proposamena? Bueno, proposamena, besterik gabe kideak aipatu ziaten, hau zeok montatua eta, bueno, jode, ba, sorpresaz hartu nian. Bestien, holakorik espero, ez? Hasierako planean ez zeunden zu. Ezinen zu irten behar, Joseba Sarrion Handiarekin. Trasladatu zuten beste bat, zegoen, eta orduan geratu zen libre, osea, bi ofreziren, bi persona behar ziren. Sarri hor zegoen, eta bueno, beste bigarren bat behar zen aukeratu. Orduan, aukeratu baino gehiago egin genuen, ba, sorteoz. Eta, bueno, hartu eta, nahi tokatu zizten. Ze posiziotan, deskribatu nola sartu zinen, nola zeunden da? Kukilla zen, nola, ez? Zer, kado, izatean, koniko izatean, ba, orduan, baduzu igual goiko partea, zeago, ba. Baina horrela, eh? Horrela, ez horrela. Recuerdo que como me propusieron que había oportunidad de sacar a dos presos de la cárcel de Martutene y esa idea pues me fascinó, vamos. Y quitando todos los miedos que podía tener, que los tenía y muchos, pues adelante con lo que hiciera falta de dejarles la casa. Ese era mi ofrecimiento. Mi compañera estaba de acuerdo. Eskutaleku moduan balio izan zuen pisu hontan urtebeteko haurtxo bat zegoen. Ez zineten beldur? Hubo días pues bastante con mucho nerviosismo. Vamos, que estaba toda la mañana sonando sirenas de policía y claro, piensas, van a venir a por nosotros. Porque vamos, no... El miedo es libre, ¿no? Zukalde hau etzen nuen gogoratzen? Ez nahiz gogoratzen, kiba. Ez nahiz gogoratzen. Bada alako sensazio berezia, ez dakit. Ez dakit. Duela, 35 urte, ate hori gurutzatu zenuenean, ze? Jode, ba, sartu ginen urduri, ez dakit urduri. Eta pentsatzen, ez genuen ezagutzen. Ez zenengo familia, ez zenengo jendea, eta hor dut, bano. Baiko, berezia zen, berezia. Ez nahiz gogoratzen, jode. Ez nahiz gogoratzen, ez nahiz. Irutzen zait ez da, alde bat txikiago dala, ez da, orduan baina, ez da. Garai hartako sensazioa, ez da, zala, handiago zala, edo, ez da. Hementxe, sarri eta zu? Bai, uste dut, bai. Danetik egiten genuen telebista ikusi, guatzen eiz, uste, garaia hartan zela kotxe fantastiko dago zerbait. Eta, bueno, ez... Gero aurrakin, jolazten ibiltzen ginen atzea eta aurrea, irati zuen izena,
eta berarekin ibiltze ginen, hor jolasten, jolasten ginen, eta gero ibiltzen ere bai, irakitsi genion, atzea eta aurrea, eta orduan bere algarak, bere postasun horri, ba, guri ere eragiten zigun alde honean, ez? Alde honetik, ez? Eta behira, ze politia, zaten du, etxe honetara etortzen direnak bere etxean daude. Hori izaten du. Orduan, honea etorri ginen, eta etxe hontakoak ginen. Los tres meses pasaron sin salir del piso. Desde el día que aquel de San Fermines hasta después de las regatas que estuvieron aquí, pues fue entrar y salir, nada más. Y hablábamos de cualquier cosa que ocurriera en el día. De aquí solían ver los fuegos artificiales, la Semana Grande. Nik ez dut uste, edertasuna apresiatzen genuenik, ez? Eta ikusteko aukera hola zabal-zabalik egon da, ez genuen aukera hori. Ikusten bagen zirrikitu edatik edo... Hau dana ez genuen ikusten, eh? Gara jartan. Ez ginen hola jartzen, eh? Hola ateratzen. Zergatik ez zineten jartzen. Inorez ikusteko. Pues muy a la mañana alquilé un coche. Y aquí, mientras se preparaban, yo me hice ya muy cercano a la hora que teníamos que salir. Me hice el viaje de aquí a Hondarribi y volví. Y cuando volví ya entramos todos en el coche e hicimos el viaje de verdad. Íbamos en los asientos de delante, iba mi compañera con Irati en brazos y los tres iban detrás. Llegamos a Hondarribi, abajo de la parte vieja, y Sarri salió en busca de los Mogelaris. Cuando les encontró, volvió y ya subió con los otros dos. Y nosotros hicimos calle estrecha y fuimos a pasar el día a Navarra. Y fue un día, bueno, indescriptible, vamos. Que quedamos más anchos que panchos. Sí. Bueno, yo no sé exactamente. A mí me contactó una persona con la que yo tenía mucha relación aquí en Donosti a nivel de círculos intelectuales y literarios y esto, y con la que tenía confianza plena. Entonces, él creo que fue el que organizó. Sí, bueno, fue Miquel Anza, sí. Sí. Miquel Albizuda, pues muy grande, muy amistosa y muy grande. Yo lo admiro mucho como escritor y como persona. Gure harremana Mikel eta Mikelen bitartez Sarrirekin literaturarekin zer ikusia zeukan. Osea, ze bueno, garai hartan ez ginen gehiegi arduratzen horretaz, osea, preso zegoen eta ba, altzan neurrian, ba, ez dakit, nolabait, kulturalki literaturaren aldetik Sarri elikatzea zan gure helburua, ba, liburuak eman, harremana hortara mugatzen zan.
nik dakidala bintzat, claro. Ze gauza bada guk denokenekiena eta gero Mikelen buruan zegoena, ez? Osa, hori ez gendun jakin eguna iritsi zan arte, ez? Esan edut, ez zun inor komprometitu historia horretan. Beren eskalaguna, garai hartakon eskalagunak ere ezertxore etzekien. Osa, inork ez genekien ezerre. Ezerre. Osa, izan zan berak, bueno, bez, norbaite jakingo zun, ze laguntza eukizun. Hori garbi dago. Baina bere gertuko ingurua, baina arrastorik, ez? Gauza asko etortzen zaizkizu burura momentu horretan, ez? Alde batetik poza. Azken finean, presoaren helburu edo, bai, helburutako badak, kartzelatik ateratzea, beraz. Preso bat, kartzelatik atera zuen. Nor eta sarri, idazle bat. Arritu gintuen momentuan, bai, sorpresa izan zen, ez. Zesan edo, orduan, derrepente, ulertzen dituzu gauza askoa inbeste bisita, inbeste zakitzen bat, gauza batzuk enkajatzen dizute. Gero, bere logika zeukan Mikelek hori egitea. Zegia da, azkenengo urtetan, behar bada ideologikoki bere kompromisoa, gero eta undiagoa zan, zentzu horretan. Eta orduan, ba, hau nik uste dut izan zela, kompromiso horren ondorio bat, ez. Nos llamó Imanol para una actuación más. Entonces, en principio, nos dijo que era el 7 de julio y que era en la cárcel de Martutene. Y que era por la mañana y, bueno, que se pondría en contacto con nosotros el organizador y que hablaríamos de los detalles. Entonces, evidentemente, yo le dije que sí, que perfecto. Unos días más tarde me volvió a llamar Mikel y me comentó que había un cambio en el plan y era que en vez de cantar únicamente Imanol, e iba a haber un grupo de teloneros. Nosotros íbamos con nuestra furgoneta y había otra furgoneta en la cual teóricamente iba el material del grupo telonero. Entonces, yo ahí ya empecé a ver alguna cosa un poco extraña, porque resulta que dentro de la furgoneta solo había dos altavoces súper grandes, unos baffles de graves, que en principio sin el resto de equipo no sirven demasiado para gran cosa. Había esto y un bajo, que por cierto tenía tres cuerdas, porque una la tenía rota, ¿no? Y bueno, nosotros subimos el material normalmente y cuando estábamos arriba Mikel nos dijo que el batería del grupo se había puesto malo y que no sé qué y que no sé cuál y que no iban a tocar los teloneros. Entonces, Imanol lo hizo estupendamente y la gente aplaudió como loca. Entonces, bueno, no, en lo artístico digamos que la cosa fue bastante bien. Entonces nosotros terminamos de recoger todo y recuerdo todavía que el control de salida de la cárcel, pues entró un policía, miró así un poco nuestra furgoneta, yo hablo de la nuestra, supongo que la otra fue lo mismo, y dijo vale, hasta luego y adiós, nos fuimos. Fui a mi casa, era 7 de julio, San Fermín, y era un chavalín, era muy joven y tenía muchas ganas de salir con mis amigos, entonces comí. Y en el telediario me enteré de que se había producido la fuga. Entonces pensé un poco qué es lo que había y directamente, bueno, decidí irme y estar con mis amigos esa tarde. Entonces, y yo no sé, pues yo volvería a casa a las 11 o las 12 de la noche. Y bueno, básicamente a las 4 de la mañana vinieron a detenerme, ¿no?
Entonces hubo un registro en casa, tal y cual, os podéis imaginar el susto y nada, nos llevaron. Nosotros estábamos incomunicados, entonces no, realmente yo a Imanol no le vi hasta que 3 días más tarde nos llevaron al juez. Y entonces, después de salir del juzgado, fue cuando le vi. Barruan, desente, bueno, trato eta desente izan da. Nik uste, ez da, famosa izatea zerbait eta lako balia duela. Eta horregatik, bueno, ba, desente izan diela nerekin, eta besteekin ere bai, beste irukin. Jo soren ez dakit. Eta gero, ba, barrun, kalabozotan, ba, hori, babetiko, aneko triste, eta atzo polizia armadako bat sartu zenekin, esan azkabroi bat nitzela, eta matxakatu nahi nindu da. Si, libertas sin cargo, si. Joder, pues me parece una injusticia muy grande. Yo no he comido nada, esos bocadillos de dormir allí en el suelo, en una celda llena de mierda y de orina. Hasta ayer. Trato arriba bien, arriba hasta cervezas y hasta café y copas. Abajo, pues el típico, según la hornada y según el mosqueo que tuviera la gente contigo, ¿no? Uste duzu, Imanolek bazekiela Mikelek eta Sarrik prestatuta zuten ihesaldia? Pues no sé. Yo la verdad es que eso no sé. Yo personalmente creo que no lo sabía. Pero no puedo asegurarlo. O sea, y creo que para decir algo con cierta base tienes que tener información y yo no, esa información no la tengo. Txampon berri ezerosieta amodioen jokora oestutan ezaten ginen itxas lamien alzora. Kantalizunen alegrantzia, akorde hoien tristura. Ez garegundo aitzuliko, oroimeneko portura. Bueno, ni martutenen hasi nintzen, ba, euskarako klaseak ematen. Orduan atiak eta zabaldu zituzten geixio, eta orduan ba, elkarte drogak eragindakoen elkarteen eskutik, horrea junginan, ba, gure aportazioa edo ematea. Eta kartzelan irakasle lanak egiteaz gain, hemen txibertan, Irungoa eka euskaltegi hontan ere? Hemen ere, bi gauza koinziditu zuten. Hemen ere irakasle hasia nintzen, orduan edo ordu urte bete edo lan eraman. Eta justu garai hartan, hilabete hortan ustote izan zela, Uztailako, bueno, udako ikastaro trinkoak hasi zian, eta hasi zian ba, Fermin eta bere anaia. Orduan, Fermin Muguruza zure klasean. Bai. Eta hoietariko klase batean irten zen gaia, pikabea eta Sarrionandiaren ihesaldiaren gaia. Bai, hoi igande baten gertatu zen ihesaldia, eta claro, astelenin ba klasetan hasi ginen, eta nola ez hori aipatu. Eta gai hori atera zen. Tandikan egun batzuta Fermin etorri zela esanez, "Ah, ba ni badut asmoa kanta bat iteko ihesaldi horrekin." Eta zergatik ez diazu zerbait idazten han bizitutakoa edo zuk entzuna duzun hortatik? Kanta bere xarma du, ba, Euskal Herrian garai hartan etzen gauza
alaik ere gertatzen dena drogak eta bombak. Batzuk akatzen zian drogangatik eta bestiak bomban eraginez, ez? Eta horlako ekintza batek edo horlako gauza bate ba asko postu gintu. Eta euforia punto bat ere eman zigun. Eta kanta hoi entzuten genuen aldiro, ba, parrandetan eta, bueno, jendia jartzen zen, ateratzen zitzaion euforia eta indarra eta bazter guztietatik. Imanolen kontzertu batean ies egitea lortu zuten, bai. Baina historia beste batzuek kontatu zen duten. Bai. Ez que hau ingen unien ez genuen uste historia kontatzen nahi ginenik ere. Hoi, bestakit, momentuko gauza bat zen, eta ez genuen espero kantak alako, nola, izan zen urte askotan La Canción del Verano zela. Eta, bueno, hoi ariketa xume bat bezala. Eta, bueno, suerte izan du, ze koinziditu nun bi momentutan, eta, bueno, ba, laguntzari izan du naz kanta alai eta euforiko batien, eta horre poste nabasko. Sarrion handia zegoen, zure klasean. Bai, bai. Eta uste dut, zure klasea? Bai, hortxe. Hortxe. Hori zen. Hori, ez nahi zuretzen ondo, eskinen ibili urte batzuk hemen gero horra, gero berriro horra, olako zerbait, baina hori zen. Aha. Bai, bai, hori oso aldatuta dago. Gu ginen, 60 bat edo lan klasean, hor. Da izaten zen, 6-etatik 10-etara. Zeren, claro, lanean eta ibiltzen zirenak aukera izateko, ez? Klasera etortzeko. Eta gero nik be gogoratzen dut oso giro kreatiboa zegoen. Ruper Ordorika bemendik zebilen, gogoratzen dut. Eta gero gure klasean ere, pues, adibidez, gure klaseko talde batek, eta bueno, hemengo beste karrea batzuetakoekin batera, sortu zuten Aizu aldizkaria orduan, ez? Zein zen sarri eta zure arteko erlazioa unibertsitate garaietan? Bueno, ba, ikaskide moduan, eta gero, pues, Durangaldean, pues, ba, ez dakit, piro politikoa, juerga giroan, eta... Kuadrilla bat osatzen zen duten? Kuadrilla bat zuzena ez, baina, bueno, ba, holako, antzeko, eske, buntu guztiak egin nintzen zen, batzuetan juntatzen ginen, beste batzuetan, osea, bai, pizka bat giro zabala zen. Nik sarri handia Bilbon ezagutu nuen, eta beti lotu izan dut Sarronandia garaiarekin eta Bilborekin. Esan beharra daukat, oso garai zoriontsua izan zala. Bilbo garai hartan guretzako izan zala benetan aberri bat, oso ondo sentitu ginela. Askotan elkarrekin hitz egin genuela. Eta gero, ba, batzuetan, ba, txangoak ez, eskursioak egiten genituen, Bizkaian barrena, Nafarroan barrena. Atxilotu eta gero, ni Barcelona nengoen, Barcelonara joan berrilean itzan. Gainera esan beharra daukat, nik Bilbon alokairuan edukitako pisua utzi nilola berari. Eta pisu horren jabea aspaldiko antzinako gudari bat, gudari horrek esan zidan, oh, nik asko sofritu dut,
nire garaian. Eta orduan ez dut, nik ulertzen dut, baina ez dut gure, hola esatezun. Inolako arazorik eta, oh, lasai, zen edo, ba, etorrekoa motil honek, honek beste ardureik ez du, bagarrik literatura eta idatzi eta poesia, beste ardureik ez du, lasai bili honekin. Oso naze, handikan amabosti honetara, egun karia zabaldu da ikusi nun, arrapatuak eta zeak eta goita. Laugarren mailan zeundela, zu atxilotua izan zinen? Biok. Biok? Bai. Biok egun berean, gau berean, bai. Joseba Sarrion Handia eta zu? Bai, eta beste mutil batzuk, bai. Ni izan nintzen eska bakarra, baina izan zen azaroaren 13an, 80an. Eta, bueno, gauez edo, bueno, goizaldean edo atxilotu gintuzten eta karri gintuzten ona Bilboko indautxura. Uste dut komisaria hartan, indautxuko komisaria hartan, sarri bera ikusi zenuela? Bai, elkarri ikusi genuen. Eraman ninduen polizia batek galdetu esan zidan. ¿Conoces a ese? Da esan nio, sí, estudia conmigo en la universidad. Da beak esan zidan. Pues ese escribe en la revista Zeruko Argia. Ta ni geratu nintzen. Claro, esan nuen, nada posible. Garrantzi minimo bat ematea, ba, euskera utxean idatzita dagoen. Atentzioa deitu zidan, bintzat. Bai, bai. Eta hor ikusi genuen, elkar. Atxilotu zuten, espetxeratu, eta bueno, ba, nire aizparen bidez, eta oso presente neukan, ez? Eta gero, kasualidadea, ba, ikastera joan nintzen unibertsitatera, eta bere anaiarekin ikasten, bueno, kointzitu nuen unibertsitatean, eta orduan, bueno, ba, ja etxeko bihurtu zen, laro, eta batean, bian, ezagutu, entzun nuen berataz, eta hiruan baia ez dutu genuen harremana gehiago. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera. Lehun igotzen, Martin Laralde ez da sekula... Ni Portora behin joan nintzen. Portora joatea, zaila zen, baimenak lortzea, gero bisitak astean zehar ziren, bueno, zailtasun handiak zeuden oso espetxe gogorra zen, ez? Ez zeukaten ezerre ukitzeko eskubiderik, oso liburu gutxi, oso gauza gutxi dena zen oso zaila, eta bisitak ba, ere oso zailak ziren. Orduan, behin lortu genuenean, araño joatea eta baimen guztiak, eta bar, behin bakarrik ikusi nuen Joseba Puerton, Mitxel ere orduan, eta handik gutxira pare bat hilabetera Herrerara eraman zituzten. Laurogeita hiruan ikuste dut ia urte osoa pasatu zutela txapatuta. Hau da, bakoitza bere gelan, zeldan, atea gabe, bizita gabe eta bar. Izan zen adibidez protesta bat. Gero zigorrak ere, bastak igual hilabete, zigor gela batean, lurrean lo egiten eta horrela, osea, gogoratuko ziren komisariarekin, fijo. Oso gogorra izan zen. Gero ja lortu zituzten gauza batzuk, baina sasoiura izan zen benetan gogorra. Nik Herreran ikusi nuen.
eta zinez leku bortitza egin zitzaidan, izugarri. Leku bortitza, bakarka, joan izan, alako desertu bat bezala da, ez da inor da. Gero guatzen naiz, bat zementuzko, alako bide batetikan, alako pasilu batetikan, sartu nitzala. Barrua sartu eta pauso batzuk eman eta ate bat izetzen aurrean, atzean. Eta beste ate bat irikitzen aurrean, da berriro ere atea izetzen da beste ate bat irik, hori da hainbat ate pasabarra zegoen eta hola. Eta nik behar, bueno, ondo bilatu nuen. Baina karzelak inpresio handia egin zidan, eta batez ere esan barra daukat, eta gaur egun ere arrazi sentitzen dut. Zu kartzela batetik anateratzen zarenean. Eta papatean, La Mantxa ez da munduko lekurik geografikoki politena. Baina horretak guztiz ere iruditzen zaizu leku zola garria ze atera zara. Ba, ate, burnizko atea jen, itxitura hartatik, ez? Elkarri gutun asko idatzi genezkion. Gutun asko eta esan beharra dauka baita ere. Bere gutunak oso pieza politak, literarioki oso pieza politak, interesgarriak onak direla. Eta unen batean, ba argitaratu egin beharko liatekela. Hala ere, Josebak jarraitu zuen idazten, utzi zioten guztietan. Erakutsiko dizut, nola berak esaten duen gutunean, premioari buruz. Esaten du, sabes que van a publicar un libro mío de poemas para el 24 de este mes, apirila zen uste dut. Yo no quería publicarlo, ez zuela berak publikatu nahi. Pero era la condición del premio aquel que me dieron. O sea, behartuta zegoela, ba, premioa horri eskatzen zuelako, ezta. Esaten du, es una cosa espantosa. Oso txarra zela, diño. Podía subtitularse la poesía entendida como arma, como arma homicida, porque de lo malo que es, cualquier persona sensible se va a caer para atrás y se va a descunar. Y no te hablo más porque no merece la pena, ¿eh? Hor dago beti bere izaera, hor dago. Larre berdeak etxe zuritela gorriak, jendarme autoa bidean, bai ondizet panopetik. Jendea familia erretratuetan bezala, larritasunean jo perfumaturik, oari maerak gutxiz doia mezeta. Inok ere ez du dena oitura, dena errua, dena barkamena. Txarri Martuten era eraman zuten, ba, bere neskalaguna oso gaixo egon zalako, eta uste dut, ba, ez dakit bere buruaz beste egiten saiatu zala, edo bueno, ez, orduan oso goera latza den ondorioz. Ez da bat erreza norbait, oza, ez zuten ezer oparitzen, ez, orduan pentsatzen du sistemakoak ere, pues, izutuko zirela larritasunaren aurrean. Kartzelan, bueno, Martutenen egin zituen hile batzuk. Ez dakite
ba, bueno, ustailaren 7 arte, zituen hile batzu bai. Martutene asko zazer kartzela lasaiagoa ze. Eta nik esan iona, bukaeran esan ion, mote-mote, aldeinin behar dugu emendik. Eta harri gara jadabeak esan zian, itzetik hortzea, hortan nahi nauk. Hortan egin bilek, orduan, ba, benetan, orduan, eta gero handik ganez askoa ikusi nun, ba, igesa, eta, ba, orduan, ba, ba, ba egila zan, esan ziana. Eta esaldia botazizunean, serio hartu zenuen? Ah, ba, ni pensatu nun, zeo ze bazala. Pensatu nun, baino. Itxaso zukin bat dela esanen, agian zerua itxaso zikin bat dela esanen. Marisa, gazta de denporetatik, Joseba Sarrionandian laguna. Lagune. Esaten duzu, itxasoak Joseba Sarrionandia gogorazten dizula, zergatik? Bai, itxasoari buruz asko idatzi du, itxasoari buruzko poema ederra ditu, testu ederrak, eta, bueno, ba, gauza askori buruz idatzi du, bai, itxasoa behortze dago. Eta noiz eta nola ezagutu zineten? Ba, Durangon ezagutu nuen, alfabetatze kanpaina batean, irakasleenen bilen, alfabetatzean, formazio asko barik, eta baina bokazio handiarekin eta motivazio handiarekin. Eta ara non, ba, Jose Angel nire gela zugartatu zen. Ba, Juan Antonio Aroma izeneko ardura dunak, ba, bultzatzen gintuen bizka bat idaztera, ezta? E, bueno, irakasleok, lehenengo da bine irakasleok. Baina gero ja, nik esan nion egun batean. Nire klasean badago mutil bat, ni baino hobeto idazten duena, baina asko hobeto. Eta orduan berak esan, bueno, ba, agian animatzen dugu idaz desan. Eta idatzi genuen, eta nik uste dut hori izan zela, argitaratu zen lehenengo bere idazlana, uste dut. Marisa, Euskal Herrian sarri ikusi zenuen azken aldia gogoratzen duzu? Bai, bai, azken aldia Martutenen ikusi nuen azken dengoz. Berak ba, alde egin, baina egun batzuk lehenago gainera, bizabiz bat lortu genuen, zori ona izan genuen horretan, ordu bete bat eman genuenan hitz egiten, berarekin, eta bueno, ba, zertaz hitz egin genuen, ba, untaz eta hartaz, baina, bueno, hitz egin genuen literaturari buruz, orduko liburei buruz, euskararen egoerari buruz. Iesaldiari buruz? Ez zigun esan. Ez iesaldiari buruz segia esateko ez zigun, ez erraipatu. Hamarkadaren ostean Joseba Sarrionandia idazleari aurpegia jarri diogu berriz ere. Habanako Unibertsitatean irakasle arituko dela eta elkarrizketa eskaini die hainbat egunkariri. Arreta handiegirik erakarri gabe idazten jarraitu nahi duela dio. Jose, Joseba Sarrionandiaren berragerpena zure elkarrizketa baten eskutik etorri zen. Nola suertatu zen entrevista hura egiteko aukera? Publikatu zala, ja, Sarrik katedra bat bazuela unibertsitatean, eta orduan bera konturaztu zen, bueno, prentsa pila bat etorriko zala, eta bueno, eta, ba, beldurra sartu zen, eta nera, orduan jakinaz nire periodistan kasetalarian nintzala, eskatu zian, bueno, zergatik ez diauk irekin egiten diauk zerbait, eta orduan ala, ba, jendek
tranquilo utziko ni, libre utziko nuen, ez du beste getorriko, baik hori skupa bezala, skupa galtzen du, historioa hori egiazki elgarren artean organizatzen genuen trampa bat, azkenean. Eta nik nahi izan nuen bideo bat egin, eta ez zuen onartu. Eta hori gelditu zen entrevista bat, eta argazki pare bat. Ez da, pare bat gehiago egin nuen menan. Badu alako lortza bat, lortza handi bat, argazkiai buruz. Zuretzat, kasetari moduan, ezinezkoa zan elkarrizketa hori egin eta borroka armatuari buruz ez hitz egitea. Bai, hori bera. Osea, baina nik, bueno, nik aspalditik banakien berak ze pentsatzen horrei buruz, baina importantea zen pixka bat jendeak, bueno, berdin Euskal Herriko jendeak ez, baina kanpoko jendeak eta importantea zen, 30 urten buruan tipo bat agertzen da, denak jadaki gau ze kondizionetan alde egin zuen kartzelatik, martutenetik, eta ez da posible gaur ez esplikatzea etakoa zela, eta ze, eta gaur zer da eta ze pentsatzeukik gauz hortaz. Eta hori zen, beste gabe. Nola joan ziren negoziazio horiek? Lortu zenuen azkenean konbentzitzea? Ondo, ba, lagun handiak eda, bueno, atzo berean atzalde guzia elkarrekin pasutu diau. Eta nik hartu eman ona ditu nik gustatzen zaidan nola. Ja, gauza bat, harrigarria, ana nola, Sarrik ez duen agertu nahi ez entrevistetan, ez argazkitan, eta da, tipo bat, mahoa, kriston simpatikoa, denek Sarri maite dute, bai kubatarrek, eta euskaldunek aipagabe, Euskal Herrikoek aipagabe. Eta joango bagina, eta horrela hasi ginen, Olgetan benetan, horrela hasi ginen. Eta, bueno, ba, prestatu genuen material hori, prestatu genuen, bueno, ba, berak idatzi zuen, edo gure ustez, berak argitaratutako zeruko argiako lehenengo artikuloa, bilatu genuen gure altxorren artean, eta, bueno, zenbait gauza maletarako, martutan eliburua be, sartu genuen, Anboto aldizkaria, berria, eta, bueno, beste zenbait gauza sartu genituen maletan, eta, bueno, abiatu ginen ilusioz beteta, eta, bueno, han zerre aurkituko ez da, nolako Sarri aurkituko ote genuen. Ba, bera zain zegoen, gure zain zegoen Habanako aireportuan, eta egia esan berehala ezagutu nuen, ze, ba, beraitaren berdina, iruditu zitzaidan momentu hartan, eta, bai, errez aurkitu nuen, bueno, eta, ba, betiko Jose Angel zen. Izarra da, baina beti bezain hurbila, beti bezain atsegina, eta beti bezain laguna, ez? Orduan, ba, bueno, erreza izan zen gero, ez? Emozio lehenengo besarkadaren ondoren, ba, dena erreza izan zen. Emozio handia eukin nuen benetan, eta berak esan zuen. Ez ara asko aldatu. Aproba lo ditu egin zara egia zen, baina, bueno, asko ez ara aldatu. Eta, bueno, barregarria iruditzu zitzaidan, ez? Baina, bueno, ba, bere estilo hori da, ez? Bera horrelako xea da. Ya no puedo más. Gero eraman gintuen baita De Capricho taldekide bategana saio entzutera, bueno, bideak edo orduan deitzen ziren, eta beitxe izan zen, neskaku bat arrura, Dani zeneko neskaku bat arrura, han bere pianoarekin, euskeraz abesten, Sarriren poemak, Miren Agurmea beren poemak, bueno, ni emozionatuta geratu nintzen, guztiz emozionatuta. Eta bera, ba, ikusten zenan bere giroan eta bere munduan, nahiz eta hainbeste kilometrotara egon, hain herri ezberdinean egon, ba, bera egokituta zegoela iruditu zitzaidan.
zuen, lehenago, eta, bueno, gero ikusi genuen elkarri kalean, eh? Eta, bueno, esan zigun asturianokoa zela, eta hori, asturianokoa zela. Eta, hola, nazi ginen gure, la, hori, gure harremana. Gure harreman berezia, hazi ginen. Beste izen batekin ezagutu zenuen zuk? Bai, Martin da, bera, guretzat. Eta izaten da Martin, oraindik. Beti izan da misterio bat. Bera oso isila da. Eta batzutan ez du ezer kontatzen, eta orduan ez denekien. Bakarri joaten zen etxera, entzutera gure musika, nire aizparen musika, eta hori, joaten zen, eta gero eta gehiago eramaten zituen euskaldun batzuk, hemendik joaten zirela, ara, pasea zera, eta hori, bukenekien ezer, eta orduan bera joaten zen etxera, eta beitu, etortzen naz, lagun batzuekin musik entzutera, eta hori. Beti izan zen hori, eta gukenekien ezer. Zenolako bizimodua esango zenuke daukala Josebak Kuban? Simple-simplea. Simple, egiazki. Sarri bizi da simpleki. Egiazki. Bere familiarekin, sarri sartzen da kolan, bakizu hemen kriston kolak badaudela, bueno, janaria problema handi bat da, eta gain, bereziki egun hauetan. Ta orduan, ejemplo alemateko duela ez dakit hilabete bat, osarri deitu no, alako tienda batetan, oi, kafea badu, nahi du kafea, erosten dea kafea, hori da sarri. Sarri da, denak laguntzen ditu, bere lagunak, errefugiatuak eta kubakoak, eta da, tipo, egiazki simple. Uste, bueno, hori da nire opinionea, ez dakit, baina uste, sarri Euskal Herria sartzean harrituko dala. Osa, ikusiko duenean, bera norden. Eta norden Euskal Herria. Eta hori, behetzak gogorra izango da. Gogorra. Usteu gogorra izango da. Zen, bera bizia inadvertido, bera bizia... Beste bezala, osea, ez du sekulan... ba, auto txiki batekin, nabila, zahar batekin, ba, denak auto gehienak zaharra direku, ba, baina berea da auto txiki simple bat, beti problemekin. Eta esaten duz, bere auto oso ondo dagoela, eta... Niri esaten dit, ez oso ondo dago kotxea. Nik esaten dut, aldatu, orain dela biru urte do, joan ginen aeroportura, eta gainditu ginen kalean botat. Bueno, izan zen historia bat oso potentea. Azkenean gutxi gora berra errezen kotxea, baina kotxea txarto dago. Nik uste dut hain bestibil zen delako. Ja, como que izoratzen du kotxea. Itzuliko dela uste duzu? Ba, pandemia bukatuta itzuliko da. Ahora espero dut, nahi nuke, benetzat. Behin, ama ikusi behar du. Atzo, igandean amarekin biltze, hitz egiten entzonten nuen, eta ba, ama zaharra da. Naiz da ondo, baina, bueno, bakizu. Adin batzutan ezin da gehiago sobera urte itxaron, ez? Arraro egiten zaizu, zu hemen Euskal Herrian eta bera han, Joseba Kuban. Batzutan bai, batzutan negar egiten du, eh? Batzutan, ikusten dudanean bere ama ja nahiko zaharra dago. Eta bai, aita hil zenean, bai, oso mingarria zen. Niretzat, ni negar egiten du edo zen gauzak. Baina, bueno, bai. Eta orain, pasadan urtean, ikusten nola handitzen den historia hemen Euskal Herrian bultatuko dela eta zer egiten duen, edo zer egiten duten, antolatzen gauzak, agurra emateko eta hori. Ikusten du da, como, a ber, zuzara, oso lazaia eta hori, eta behitu jendea zer asmatzen duen zuzatik eta hori. Mitikoa da hemen, Euskal Herrian, baina bere buruan bera da, ez dakit, Martit.